diozu? Gaur, divertitu. Ondo, ondo, errez. Zeme persona antzako indosu, eh? Ba, ematen deu berreun persona egongo dira, bai, bai, bai. Asko jaten deuren berreun persona. Bai, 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 desente kilo, bai, bai. Bai, ez da. Lodi, Bai. Aztetasunean, lodi baldin bazaoz, mugitu behar da purbet, bitxu hor zela, zaoz patinetigaz. Vehikulo ofizial. Hombre, Txabarria! Zela handoa egune? Lotxatitxu da, bai, persona ona, persona ona. Número bat, ez da, número bat. Neun. Eun, dekagramo. Bai. Eta zemen mililitro? Berreun. Eta kilometro? Eune. Oso ondo. Hom, ona zara matematikan, eh? Bai. Hemen gauz, hoi, makurtu, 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 makurtu! Bueno, hemen gauz, hori bai gaztetxiko asambladako Mirenegaz. Eta, bueno, gure dugu kontetia apur bet, hori bai bastante zarra da. Atzian ikusten da bastante zera. Bai, bueno, no sortu zan... Ba, hori bai, sortu zan oin dela 49 urte, datorren urtean 50 urte ingo doguz. Eta pase deuz, pase biharrekoak, desalojo piloa, bai, horren danan ganetik, ba, lortu dugu beti eurrera itia eta beti zutunik mantenidutia. Naiz eta hainbat oztopo euki, ba, hori, gure inder guztiekaz, generazio desberdinetako jentiagaz, ba, beti apurke-apurke, bai, inderrakaz, eurrera indogu. Bueno, eta konteu, geur egun, ze funtzionamendu edo deko hori baiek? Ba, urtean ziarre hainbat ekitaldea antolatuten dugu, eta horretarako asamblea barruen elkartuten gara, ba, talde txikietan edo. Eta talde horrek dire, ba, diru zaintza, ekintzak, lokala bera garbi mantenidutia, eta horren arabera, ba, organizetan gara. Eta adibidez, geur asambleako batentzako bastante gogorra iziten da egune. Bai, aurre lanketa, oza, gazte egunek badeko lanketa bat, atzo behar berandura arte geratu ginen. Bai, bai, gaurko egune oso gogorra izaten da, bai hori, eurretik badeko kriston biharra, honek hau egun guztie montetiak, eta gero ostian be bai, badau biharra. Orduan ez da gaurkoa bakarrik, da igual, hie osoko biharra, bai, bueno, batuten gara jentetxu eta ataten dugu eurrera egune. Ondo pase eta gora Euskal Herriko gaztetxe eta gazte asamblea da! Buah! Ui! Kaliade, kaliade! Formal! Bai, merezi hau da! Euskal Herri osoak ikusko duen bideoa. Ez da horretari. Oier, Beldarrain, Laskano, Alper, Utsa da. Zer da, lehenengo urtea etortzen zarena alarretuko gaztegunera? Ez, bigarrena. Da, datorren urtean, repetimos. Repetimos, por supuesto. Hombre! Eta gaur zein bidea duzuzuk? Zer? Zein bidea duzuzuk, eh? Nigeu. Nigeu. Edo ez. Parranda ingo duzu? Bai. Zer dugu arte? Kopi ikusi arte. Kopi ikusi arte? Entzuten duzu kopala? Ez, ni arrebak, baina aguante behar doan naz. Ke konzierto baiz dar? Un buen konzierto, un mal konzierto? Iremos a darlo todo lo que podamos. Eso es. Nos ha dicho un amigo vuestro que... Sois la hostia. Y que vais a ir a matar. O toca que se matan. Hasta las amandijas vamos a matar. Eso es. Egurre, eh? Egurre! Es que ricasco por venir. Eta hone gine. A vosotros. Y sois la hostia. Bueno. Hasta aquí que llegue de acune. Erronka betetan goaz, inbehar dugu piramide erraldoi bat, eta gero Marea Arrosan kantia kanteu piramidea osatu eta gero. Aurrera herria, festetan goza, endabata, Marea Arrosa. Arrasta, erronka supereta, ue! Ez que zein, ez que zelan ez dateko gaztetxe bat holango zarraka zeurrera, eh? Ez que nik ena zarra. Naz, hori baiko kide bat. Hori, veterano bat. Zarra ez. Zarra ez. Edadi ez da esaten. Uli hauki zeuenean, hori bai enego zen asamblada. Hori nire dekot, eh? Hola, hola! Euskal Tzainien sartu zen. Ez zen zeben bai, ja, hori bai atoan por fly. La más vieja, la más vieja. Zarra gu! Keba, keba! Orduen segaitik itxizan duen hori bai? Zeraitik itxiren duen hori bai? Ba, zuek sartu zinei lako eta ja releboa behar zan, eta... Handi egaz, bai, bueno... Horrek eskusak ez deu balio, maili... Nik entzun neuen, honek, irurek, ezaz zeuriela, larrabetzuk kabartzen odala,
Sin más. Edan, edan, edan. Pollo y escubiñek, ¿eh? De la rabia de Gustini. Pollo y escubiñek. ¡Apa, pollo! Un beso para vosotros y para. ¿Cómo os llamas? Topato, mira. Un beso y un saludo para Topato. Y para todos sus amigos. Para el pato, pato. Va, ojeta más arenas, gastegune, va, duela. Eta datorren urtean, berrogeita margarren urte urrena datorrela, hori be akorde behar da, eh? Ez aiztu. Nok esan gozku nahin zarra ginen iguri. Hogei urte, hogei urte egaz berrogeita mar urte. Oh, eta amazaz bigaz. Mia, por donde? Oso ondo, ba... Hoixe, urrengo herrieri oin desafioa. Hau inbiako dozu, eh? Adi, eh? Tope biako dozu ez, hogeita mar erropa, diferente. Eta kolorean arabera ordeneu hau da, hortzadar batin, gaur gaztegunean eukindugu euri eguzki, así que kolorean... Hortzadar batin behar dozue, hostilangoa. Eta amaieran, sei biderrez esan biako dozue gure oiue. Ori, bai! Bueno, jazta ez da? Hor dauz, elorriko pepeloak. Bai, bueno, amaitu ingo dugu, así que... Bai. Bion artean, jaia bai, bai. Borrokare bai! Egurre gaztiak! Egurre larraetzu!